Noz enteratu zinen zu, zer gertatu zitzaion zure aitari? Plaza musikanean, dantzara eta jute genean plaza musika, eta getaiko mutil batzak zantzian zure ire aita getaitan hiltzen denan. Barre egiten edo... Ez, oso zeritio. Gaina usteiat Maria Lurdesen, galditu bertziot, Maria Lurdesen gizona zala usteiat, Lurdes Azkue. Justo. Ustet ua zala. Grupuan hola ginen, da, zantzien nik ez dakepa, mazazpi urteo zenbateukiko nituen. Eta zu lehen aldiz? Lehen aldiz, haitu nola. Eta? Orduan nik ez dut uste kaso handik ginen nikan, ja, hola bezala galditu nintzen. Eta geho, hori jendiak esan dit, geho, ezaunako, itxeiten hasi eta esan dut bai, nik launa ninan nire aita launen ninan, esan nion aldeintzak amendik ireatzetik anzabiltzat, eta nik ez ditat ezarra egin ez naukinoa jungo. Zantziola, aitak. Eta geho, eskutatutare ontzala, zantziten. Eta amak zer esaten zuen? Amak ezarrez. Eta zuk hori zenion komentatzen amari? Eta aita berriari ere ez, parkatu, berria esaterren. Ez da, aita berria zan ere aita. Amat jazian bilak, Karo? Hildakoa, fusilatutakoa, eta bi errengo gizona, bilak amat jazian. Horretik, hauek dituzte abizena berdinak. Eta bestia gaztia. Hori ohikoa zan, oso ohikoa zan. Bai, badakit. Baina ez du jakin. Datuak ematiatiken. 1923an azaroaren 29an eskundu zian Maria eta Arantxana eta Antonio. Baina, geho, ikatio itzana 1925an. Irailaren 29an. Baita. Baina, Antonio hil zuten 1926an. Beraz, urte bete eta ipiko zaukan urte eta 2 hilabete, hone bakarrikan, orduan. Eta bitartian, ordurakoia, zehara, gerra eaman zuten ja, nire aita, 2 errengoanak ja eaman da zuten. Eta eskondu zian, 1951an eskondu zian. Maiatzaren 31an, eskondu dituna. 2 errengoanak jakin. Gerra bukatu zanien, torri zan, eta intzan, orduan oitura ondila zan, eskola herretan, alargun gehatu zanakin, anaia famili berdinekoa eskontzia. Eta hori zan gertatu zana. Orduan, 51an eskondu zan. 2 errengo aldiz, anaiakin, ama. Eta ja, amaitzeko historia horrekin, zu noz jaio zinen? 57an jaio nintzen. Agustuaren 21ko, 1957an gortien. Eta guztira zeman ebarreba zarete? 2 nahi arreba garrikan, baina bat da otartian, 1952an, apilaren 21an jatio zan. Eta handian 3 urtea, 55an hilintzan. Beste arreba bat. Bilotza sakan, bailua sakan bilotzan, eta kitze bilotzan, zertzu, baina orduan oain sendatzeitue. Baina orduan ez zituen sendatzen, eta nik asko sufritu nuen, orduan kua kontutzen nuen ba. Kontu go. Basun, ja neska Koskorra, ja. Nekin ibiltzen nuen asko, eta ez zitzun arnaza ondo hartu, eta nik oso gaizki pasan nuen orduan. Hiltzanen da, kostaz izaten, araztutzia, akordatzen naiz, oso gaizki hon itzala, esan nahi dut, impresio handi jaintziala. Maite zendula. Maite zendula. Bai.